zazpiurre presiak eukidaben ba hori garrantzitasun hori ero karakteristika hori dala erdea esango zuet kapazitatea da adaptazio. Zaitxik, mila beratzen da lamalo barren urtean, zapatak itxien zeuan gure itxahuna, hemen, egun da hogeita bost biharginekin, eta egunean, iruro eta mar mila, zapata pare itxe zitsua. Gaur egun berriz, zertan, zabiltate. Gaur egun berriz, bagabiz mundu guztien, ebentzat, katalogotan duni, daukagunez, hogeita bost lurraldetara bialtzen dugu gure produktuak, eta teknologia honakin, zaitxik, gure produktua die, ba bat itxen dugu, bat, unidade negozio esaten dut, bat, utilaje de forja, forja de perfizion, iru teknologitza dare, hotza, semikaliente edo bero erdixa eta berua. Eta guk ikasi ginuen oso ondo itxen tekniko frantzuz batekin, hori, erdi bero hori edo semikaliente. Euskal Herritan, baina oso bereziki, debagoiena daukena da red industrial esateako. Debagoienan hileke erozer dauza. Ondo aprobetxeu eskero, amengo industriak dauken hori konozimentu eta aberastasun hori. Hori, munduan oso zaila da. Enpresa hundia ez dugu. Nik usten dut, errezegi laakuela hemen, amengo enpresa hundia eskoi, multinazionalen eskuetan jausten. Hori, kristonetako hankasartzia. Hola ezin dugu inora guan. Horrek danak zaintzeitu, Frantzia zaintzen dut, zaintzestua behar dako kerran, Ameriketa zainduko txu, da gero esaten da protezionismoa. Protezionismoa, todos, para lo que nos interesa. Frantzitxe zuen oine ezera, munitxera bai, dan babieran ez ezu, zea, dirua leukazula eta bolbajen enpresiero zera zoia zela. Haber lortzen duzu. Da nahi aina diru eukitxabez. Euskadi industriala izenda eta onjokan da. Industria ondo joan da nien, Euskadi ondo joan da. Gebaia, begebagoiena, geixo, deba bekua bebai. Talde lana oso importanti izaten da hor. Hortarako, erdea desen, organizazioa gertauta eukibia da hortarako. Eta aldaketak dilurgarri xakoen dia daute batzuk, izen ziren aldaketa batzuk. Eta, hemen, baiara honetan, nik uste dute erantzun nuna emo jakola, eta danok, bai produktu aldetik, bai gestinu aldetik, bai kalidade aldetik, egunian jarri ginean, eta horregatik, onjokan lanien dabiztenak, zaitik hori inezabenak angeatu ziren bidean.